Kaixo, zer moduz, ongi ezta? Onako bideo honetan ikusentzunezko bat burutu aurretik kontuan edo ezagutu behar dugun gai batez zarituko gara. Aurretik zera esan behar dizuet. Zinemagintzaren hasiera hasieratik, zingileek oso kontuan izan dutela beti ikuslea. Izan ere, ezer gutxirako balioko zuen euren lana gero ikusleak ulertzen espa zuen. Horregatik, irudi zerrenda ulergarria izan dadin ezinbestekoa da grabatzerakoan triangeluari jaramon egitea. Honeta zarituko gara bideoan. Triangeluaz alegia. Eskena dramatiko oinarrizkoena hitz egiten duten bi aktorek antzestu ohi dute. Hauek Posizio ezberdin askotan egon daitezke. Parez pare, edo larogeita graduko angelua osatuz. Egon daitezke aurrez aurre, bata bestearen ondoan, bizkarrez bizkar, edo bata bestearen atzean antzezpenak aurrera egiten duen einean, aktore bakoitza egon daiteke, etzan da ahozgora gora, ahos behera, edo saietzaren gainean. Kokorikotan bizkarrezurra zuzen duela, oinen gainean eserita, edo kokorikotan konkortuta eserita, atzerantz okertuta, paretaren edo zerbaiten kontra, aurrerantz okertuta, ukondoak sustengu gisa harturik, zutik zuzen, edo, eskubat sustengu gisa harturik, gorputzaren posizio hauek denak aktore batek edo biek batera hartu ditzakete elkarrizketak irauten duen bitartean. Aldaketa hauek guztiek ikusgarriagoa egingo dute eskena. Bi aktorek hitz egiten dutenean, tenis partida batean bezala gertatzen da gure begiak aktore baten gandik, bestearen gana eramaten ditugu, euren mugimenduen edo oitzen arabera. Esan dezakegu, bien artean lerro zuzen bat sortzen dela. Lerro honi ekintzaren ardatza deituko diogu. Ardatzonek bi aktoreen begiradak lotzen ditu. Bi aktoreak eserita daudenean, edo zutik bata bestearen aurrean, ardatz hori erabakitzea oso erraza da. Euren begiradek ala adierazten digute eta. Baina zer gertatzen da aktoreetako bat etzanda dagoenean eta bestea zutik, eta ez diotenean elkarri begiratzen? Edo zein da ardatza bata bestearen atzean dagoenean? Ahantz dezagun aktoreek antzesten dutena eta begiraditzagun soilik euren posizioak. Guretzat tenis partida da, baina nora begiratuko dugu horrelako egoera batean, ba euren buruei. Euren buruek adierazten baitute gertatzen ari dena. Euren gandik sortuko da itzezko erreakzio bat, begirada adierazgarri bat. Beraz, esan dezakegu, aktoren buruak direla importantzia dutenak. Igual da, zutik, eserita, bizkarrez bizkar badaude ere. Hortaz, ardatza, euren buruak zeharkatzen dituen lerroa izango da. Ardatza erabaki dugunean, edozein lerrok egiten duen bezala, espazioa bi aldetan banatzen digu. Orduan, alde batetik eskuinean ikusten duguna, beste aldetik eskerrean ikusten dugu. Gauzak horrela, ikusentzunezkoen mintzairaren urrezko arau batek dio, ez dela ardatzori zeharkatu behar, ez padugu ikuslegoan ahastu nahi bederen.